EH Bilduk bere 3. kongresua bukatu duela eta Arnaldo Otegi idazkari nagusi izendatu dute. Iruñan burutu den bilkuran 3 ebazpen onartu dituzte, baita ere antineoliberalismoa eta Euskal Herriaren subirautza nazionalaren aldarrikapena. Horre aipatuko ditugu segituan ebazpen hauek, baita ere kongresuaren nondik norakoak, baina zehaztasun gehiago izateko ere, jo nahi izan dugu Miren Zabalertaren gana, EH Bilduren kongresuko bozeramale eta Nafarroako EH Bilduren, Nafarroa garaiko EH Bilduren arduraduna, egunon? Egunon guztioi, bai. Bueno, kongresu honetan EH Bilduren aldarrikapena izan da Euskal Herriak 3. eraldaketa nazionala behar duela. Jakin nahi dugu, ea eraldaketa unolakoa izango den, zeintzuk izango diren herritarrak ikusi beharko lituzken aldaketak eta halako ziklo berri bat nola hasten den? Bai, bueno, 3. eraldaketa nazionala deitu diogu, izen, haundi hori jarri diogu, etapa historiko berri bat irekitzeko ambizioari, ez? Eta etapa historiko berri horrek, gure ustez ekarriko luke, edo ekarri beharko luke, buru jabetza maila alik eta altuena berreskuratzea gure herriarentzako, eta hori erabiltzea botere publiko gehiago izatea, edo botere gehiago izatea, lehentasun sozialei erantzuteko, pixka eta aipatu duzuen norabidean, neoliberalismoaren dogmei gure herritik ere erantzuna izateko, ez? Hor kongresua 3 ebazpen onartuz bukatu da, eta lehenbizikoak zuzeneko erreferentzia egiten dio EH Bairi, estrategia amankomuna proposatuz, jakin nahi dugu, zer espero daiteken estrategia honetaz, egutegi bat ezarri da, edo pausoak heltzear daude? Bueno, ezartzen duena da konpromiso bat, eta kasu honetan ere ambizio bat, EH Bai eta Euskal Herria Bildu bera, momentu honetan arrakasta historia bat bizitzen ari gara, eta akordio estrategiko bat egina dugu EH Bai eta Euskal Herria Bilduren artean, elkarrekin hainbat gauza sustatzeko eta egiteko, eta uste dugu, bagaudela tenorean, Euskal Herri osoko 7 herrialdetako mapa maigainan jarrita, egitasmo estrategikoen norabidean, hainbat gauza elkarrekin egiten jarraitzeko sakontasun handiagoarekin, ez? Beraz, ikusi beharko da, konpromiso hori, kongresuan bertan hartutakoa, nola aurrera ateratzen dugun, nola garatzen dugun, baina badaia, erabaki politiko sendo bat, kongresu batean hartutakoa, eta EH Bairekin noski hitz egindakoa, ez? Uste dugu horretarako heldutasun mailan bagaudela, bi eragileak, eta horretan arituko gara. 2. ebazpenak naziotik harago doazen hauteskundetan zerrenda amakomunak proposatzen ditu Euskal Herriaren nazio izaera onartu edo eta egungo estatusa eraldatu nahi dutenen hor zehatz aipatzen da nazio zerrenda bateratua, baina alare proposamen honetan aukera egongo litzateke Euskal Herritik kanpoko bestelako alderdi politikoak sartzea, baldintza hori betetzen dutelarik hor burura etortzen zaite errezena akaso Eskerra Republikana bera bat, adibidez? Bueno, kasu honetan, ebazpen horren zentzua Euskal Herritik eta Euskal Herriari begirako indarmetaketa bat egiteko proposamena da. Kongresuan bertan aipatu zenaren aritik ulertzen dugu, badaudela bi hauteskunde hitzordu herri hau zatitzen ez dutenak, eta aukera ematen digutenak Euskal Herria herri bat dela, eta horrela, aritu nahi duela adierazteko, ez? Beraz, proposamen hau Euskal Herriari begirakoa da, Euskal Herria herri bat dela, eta burujabetza mailan gora egin behar dugula sinisten dugunon artean luzatzen dugun proposamen bat, eta hori ez da, inolaz ere, nolabait eskluyentea, halako proposamen batek estaduko gainerako nazioekin batera egin ditzakeen elkarlanean, ez? Baina guri importantena iruditzen zaiguna da hitzordu horietan herri bezala hitz egiteko aukera izatea, eta estaduen eta estaduko gobernuen aurrean herri bezala hitz egin nahi dugun non artean minimo batzuk ezarrita halako proposamen bat garatzea, ez? Beraz ez da eskluyentea, beste estadurik gabeko nazioekin batera egin dezakegunaz, baina Euskal Herritik eta Euskal Herriari begirako proposamen bat da.
Hor zentzu horretan ere, aipatu den alderdia ere, bada Eusko Alderdi Jeltzalea, gaur egun akordioa du Alderdi Sozialistarekin, ez dakit, ematen du batzuetan, beto eskubidea ere badagoela, estatusaz edota independentziari buruz hitz egiteko garaian, nola hautsi daiteke hori? Bueno, ekinean, ez, hori ikusten dugu hiru herrialde hauetan, baina ikusten dugu ere, aliantza ezberdinak sortu daitezkela Nafarroan, eta ikusten dugu ere estatuan arrela egin daitekela, ez, beraz, guretzako mugiezinak diruditen gauzak ere mugitu daitezke, ez. Eta kongresuko tesira bueltatuta gure ustez disoziatzen saiatzea momentu honetan estatusaren eta burujabetzaren auzia eta politika sozialetan aurrera egiteko aukera ez da benetako tesi bat. Gero eta botere politiko gehiago beharko dugu lehentasun sozialei gure herriaren markatik erantzuna izateko, ez? Beraz, uste dugu etapa historiko honetan, irekitzen ari garen etapa historiko honetan, disoziazio hori hautsi egingo dela eta aurrerapen soziala eta lehentasun politikoa burujabetza maila altuagoak ekartzetik etorriko dela eta zentzu horretan asko daukagula esateko, ez, adibidea jarriko dut. Draghi ez da komunista boltxebike bat eta Draghik berak esan zuen duela gutxi, bakarrik estatuak dituzten nazioek lortzen dutela kohesio sozialean eta politika publikoetan eraginkorrak diren urratsak ematea, ez? Beraz, gure ustez, elkarlotuak dijoazen bi auzi horietan aukera izango dugu, orain arte mugiezinak ziruditen, aliantzak ere berritzeko. Horre, Quebecen mugimendu independentista auspotzen ari da, eta hor bertako tesietako bat da ondorioa independentzia, hau eztabaidezina dela, eta eztabaidatu daitekena independentziarako bidea dela. Horre, Iruñan izandako bilkuran, hainbatetan aldarrikatu eta oiukatu zen independentzia berdan, Euskal Herria edota Espainiar estatuko bestelako nazioetan irizpide hau argi dagoela esan daiteke, edo oraindikan ere honetan hausnartu beharra dago? Bueno, ziurrenik egin behar dugun hausnarketa komuna da, guk badakigu nora iritsi nahi dugun. Eta gure azkeneko mugarria zein den, eta gure azkeneko mugarria berretsi egin dugu, eta oiuka ere adierazi dugu, ez? Euskal Herriak errepublika bat osatzeko daukagun borondatea, ez? Hortikan aurrera etapa historikoa zitzagin dugu, beraz, etapa historiko honetan zer tokatzen zaigunari buruz, eta tokatzen zaiguna da gure ustez, bide horretan burujabetzaren ahalik eta kanpamentu altuena, aipatzen zuen Arnaldok bere azkeneko hitzartzean, ahalik eta kanpamentu altuenera iristea, azkeneko helburu hori bistatik kendu gabe, ez? Eta segurazki kanpaleku altuena denbila goazela, herri bezala aritu beharko gara, baina herri honek beste herri horiekin ere elkarlanean bultzatu egin beharko dugu kanpamentu base horretara iristea erresago izango baita denok elkarrekin egiten badugu, ez? Azkenean guk esaten dugu, gure ustez hemen badago oinarrizko afirmazio bat hori posible egiteko, eta hori da Estatu Espainiarra kasu honetan onartu egin behar duela estadua bertan dagoen plurinazionaltasuna, ez? Eta hortik abiatuta posiblea dela bide hori egitea, eta plurinazionaltasun horrek nola ez Euskal Herriari eragiten dio, baina baita ere estatuan dauden bestelako nazioei, ez? Guzti hauekin gelditzen gera, Mine Zabaleta EH Bilduren Nafarroa garaiko arduraduna, eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, besarkada bat aio.